ditugu, borroka transmari biboioa aldarrikatzeko, arrotasun kritiko, autonomo eta antolatu bat aldarrikatzen, arrotasuna ez dela saltzen salatzera eta defendatuko dugula. Eta batez ere gure autodefentsa, ez? Eta borrokatuko garela eta ez garela ezkutatuko. Bai, Palestinari elkartasun osoa, Palestinako herriari, Palestinako mugimendu eta sari LGTBI-ari gure babes, aliantza eta maitasun osoa, genozidioan arrotasunik ez dagoela salatu nahi dugu. Eta herrialden autodeterminazioaren autodeterminazioa eskatzen dugun moduan, gorputzena ere eskatzen dugu eta horren alde borrokatuko gara beste behin.